Kaixo, egun ondan hoi, eta ongi etorriak Gipuzkoako foru aldundira. Hitz gutxi batzuek, Gipuzkoarron baliorik oberenenen ordezkaritzan, etxe honetan bildu zareten gazteon taldeari abegi egitea oso dudala atsegin esateko. Gipuzkoak ezinbesteko dituen balioak dira, behar eta nahi dugun etorkizunera eraman gaitzaketen balioak dira hoiek. Gipuzkoarrontzako oparotasun, aukera eta ongizate gehiagoko etorkizunera. Gipuzkoa garaipenera eraman dezaketen balioak dira zuenak. Hemen zaudeten guztiok lortu duzuen garaipen horretara, arrotzen gaituen eta inspiraziotzat baliatzen dugun garaipen horretara. Gipuzkoa es un territorio pequeño, pero grande en valores. Y sus deportistas, las chicas y los chicos que estáis aquí, sois un buen exponente de ello. No hay más que mirar a algunos de los que estáis aquí presentes, como Ander Vilariño, que de 4 ediciones de la NASCAR europea, pues has ganado 3. Y esto empieza a ser un poco abusar, si me permites que te lo diga. A ver si se dan cuenta también en los Estados Unidos de que quieres competir con los mejores, ¿no? Nik hiru bat ideia joratu nahi nituzke. Eta da justu zerrenda horretan emakumeak eduki duzuen presentzia, ez? Gehientsuenak, ez? Kasu honetan hemen zaudeten gehienak ere emakumeak zarete. Eta horrek ematen du segurunez benetako argazkia ze gertatzen ari den Gipuzkoan kirolaren ikuspegitik. Gipuzkoan kirolaren maila danak ezagutzen dugu oso altua dela, baina nik esango nuke gainera kalidade hori homogenoa dela gizon eta emakumeen artean. Eta beraz, emakumeek erakusten duzuen kalidadea eta kapazitatea kirol horretan, gero emaitzetan gauzatzen dela, eta hemen ikusten dugu, ez? Gero, hortik aurrera, rekonozimentu bat, ez? Azkenean, Gipuzkoak eta guri tokatzen zaigu ordezkatzea, foru aldundian ikuspegitik, Gipuzkoar guztien hitza, eta gaurkoa izango litzateke zuek guztiak rekonozitzeko eguna, ez? Azkenean, eta hori izango litzateke hirugarren ideia, egunero sakrifizio handi bat egiten duzu, zuek zuen kirol horretan, ez? Ordu pila bat, izardi pila bat, disgusto pila bat, eta nik uste dut horrek behar duela baita ere bere emaitzetan islada, ez? Eta hemen zuek daukazue garbi dago emaitza borobila, eta gero baita ere gizartearen partetik baita ere rekonozimentu bat, ez? Jo creo que al final la idea de que este tipo de actos, siendo sencillos, son muy importantes para visualizar el reconocimiento de la sociedad a una práctica deportiva que muchas veces en los medios públicos, en los medios de comunicación, se focaliza solamente en torno a unos deportes. Yo creo que extenderlo al conjunto de la práctica deportiva es una necesidad y yo creo que actos como los de hoy, que tienen evidentemente un componente simbólico y una carga representativa muy importante en la medida en que, bueno, aquí representamos al conjunto de la ciudadanía de Gipuzkoa. Y ese es el reconocimiento que os queremos trasladar en el acto de hoy. Hori da, pixkat nere hitza, azkenean zue guztioi zorionak ematera behin berriro ere itxan edizaretan lanaren gatik, eta animo hemendik aurrera ere jarraitzeko. Ba, eskerrik asko.